Orduan xomorroek bezala. Eta handik irristatzen da. Pantailak euskaraz ekimenak hementxe bertan Plato honetan iragarri zuen badatoz lorpenak emaitzak euskaraz pantaila eta streaming plataformetan. Eta Eraztunen jauna hortxe duzue, abuztuaren 29 helduko dena. Eraztunei buruz ari garela ondo jarritako eraztunak zituen bai geure ali handiak eta gaurko unez beri hori hotzaren urteurrena eta oso gaurkoak diren adierazpenak beste behin ere. You my opposer when I want freedom. You my opposer when I want justice. You my opposer when I want equality. You won't even stand up for me in America for my religious beliefs, and you want me to go somewhere and fight, but you won't even stand up for me here at home. Ez zuen joan nahi izan eta etzen joan Vietnamera, etzitulako etxai, eta Hiroshima eta Nagasakiri buruz zer esango dizuegu, laster ekitaldiak direla, eta israeldarrak ez direla ongi etorriak izango. A to 1ヶ月で100歳になります。やはり私が21歳の時に長崎に原爆が落ちました。Gabon deizuela guztioi urteurrenak albiste ditugu, baina gaurkoak direnak izan ere Nagasakiko alkateak iragarri du israeldarrak ez direla ongi etorriak izango, gogoratuko duzue bomba atomikoa tarteko izugarrizko sarraskia eragin zutela Estatu Batuarrek Japonian tira bi hiri nagusi hauetako biztanleek unkituta gogoratzen dute orduan gertatutako genozidioa milaka eta milaka hildako eta arma berrien erabilera gainera tira. Ze gaurkoa den guzti hau Gazan gertatzen ari dena oso pareko eta orduko biziraulek gainera gogor salatu dute israeldarrak palestinarrekin egiten ari direna. Gaurko kontuak zalantzari gabe Hiroshima, Nagasaki eta baita supremazia zuriarekin lotutako Vietnamgo gerrari boikota aurre egitea eta orduko aldarria. 8 urte bete baitira gaur Muhammad Ali hiltzela eta izar nagusi honek oraindik ere referentzia izaten segitzen du, baita sare sozialetan ere hainbat izan dira gaurkoan bere Vietnamgo gerraren aurkako aldarriak gogoratu izan dutenak eta hauxe berreskuratu dugu baita geuk ere. I'm saying you talking about me about some draft, and all of you white boys are breaking your neck to get to Switzerland and Canada and London. I'm not going to help nobody get something my Negroes don't have. If I'm going to die, I'll die now, right here fighting you. If I'm going to die, you my enemy. My enemy is the white people, not Viet Congs or Chinese or Japanese. You my opposer when I want freedom. You my opposer when I want justice. You my opposer when I want equality. You won't even stand up for me in America for my religious beliefs, and you want me to go somewhere and fight, but you won't even stand up for me here at home. Oso gaurkoak dira aldarrikapen hauek, egunotan baita Gladys de Lestalen heriotzara ekarri dizuegu gogora, borroka antinuklearra eta antimilitarista. Tira, zenbat eta zenbat lerroburu hauen artean hauxe ekarri dizuegu baita ere. Izan ere, gaur San Mamesen orain ez asko, txapeldunen ligako emakumezkoen final garrantzitsuan Palestinarekin elkartasunez ekimena egindakoek parte hartu baituten naiz irratian eta adierazi dute elkartasun osoa jaso zutela, besarkatu egin zituztela eta egingo luketela baita berriz ere. Esan da bezala, San Mames lepo zela Palestinarekin elkartasunez bat egin zuten, bai zaletuek baita joko zelaian ziren emakume jokalari guztiek ere.
Palestina askea, libre, libre, Palestina askea, libre sionisten zapalketari gabe, libre sionisten Horixe, beraz, bidasoaldeko mugaldean lehen sektoreko zenbait elkartek deitutako mobilizazio horretan entzun duguna, zeinek ote duen gogorrago, tira, nola ikusten duzu lehen sektoreko protesta hau, zer esan amanduelako, besteak beste, akordio sozialak, berdeak, ekologikoak aurrera eraman nahi dabiltza Europan, eta badirudi nahiko kritiko agertzen direla alegako aurrera pausuekin. Nola ikusten duzu hauzia, irristakor xamarra dela esan genezake? Bai, irristakorra tobogan baten moduko edo koipez bustitako lona batetan botatzea bezalaxe, ze azken finean ikusi behar dugu hein handi batean nekazarien edo txaleko horien izena hartu duen mobilizazio honek non duen sorrera, nork sustatua izan den, eta egia da badaudela ere beste ikuspegi bat dute nekazari eta abeltzainen taldeak konkretuki hemen Euskal Herrian, akaso ez dutenak ikuspegi berdina esan dudan bezala, baina bai nolabait batu izan direla, eta nik uste dut hoiei galdetu behar zaiela edo entzun behar zaiela zeintzuk diren benetan euren aldarrikapenak, ez? Eta ez hainbeste, akaso txaleko horiei, ez? Azkenean askotan jotzen da zuk aipatutako neurrien kontra, baina era berean nik uste dut, eta hau da nire iritziz, arazoa produkzio moduan dagoela, eta hori dela oinarria, ez? Eta nola dagoen ekoizpen prozesu hori montatua ezin da, nekazariek edo abeltzainek eurak egiten duten lanarengatik prezio txiki bat jasotzea, eta gero tartean produktu hori dendetara edo kontsumitzailearen gana, hau da gure gana iritsi bitartean, dauden pertsona guztiek diru gehiena eramatea. Gaurkotasun guztiz jorratu ditugu aste honetan, Gladys del Estalen urteurrenaren arira egindako aldarrikapenak, ordukoak eta oraingoak, borroka antinuklearra, antimilitarismoa, NATO bera, hori ere bada Europa hauteskunde hauetako ardatzetako bat, berreskuratu ditzagun orduko irudi batzuk. Mehatxu nuklearra 70. hamarkadan iritsi zen gure lurretara. Hiroshima eta Nagasakirekin lotzen genuen. Mugimendu anitzak sortu genituen, inguruan proiektatutako zentralak gelditzeko asmo, Lemoiz tartean. Eta bat egin genuen beste aktivista batzuekin, planetaren desmilitarizazio eta desnuklearizazioaren alde. Gladys del Estalek bizitza eman zuen horren alde, ez eskerrik asko mezua bihotzean gordez. Ez eskerrik asko, eta tira, nork esango ziguken, hamarkada batzuk igaro dira honezkero, eta oso gaurkoak dira, orduan nera hil zuten Gladys del Estal gaztearen aldarrikapenak eta baita gaurkoak ere. Bai, eta ez dugu ahaztu behar, justo Gladys 1979ko ekainaren 3 hil zutela, urte bete baino gutxiago pasa zen 78ko San Ferminen gertaeratik, eta nik uste dut zentzua duela ere testu inguruan kokatzea, ze Tuteran antolatutako mobilizazio ekologista eta antimilitarista honetan, bardeak instalazio militarra ere tartean egonda, gainera duela egun batzuk ere entzun behar izan dugu beharrezkoa dela bardeetan frogak egitea, eta ez dakitzen bateraino frogak zertarako, eta pixkat ere gaurkotasunera etorrita zertarako. Esateko
errekonozitzen dugula Palestinako estatua Espainiar estatuaren kasuan, gerora armak ara bidaltzea bermatzeko. Aste honetan aurreko astean bertan jakin genuen UPV-HUk hainbat diru jasoko lukela Israeleko unibertsitateekin edo enpresekin akordioan proiektuak garatzeagatik. Ez dakit, badaukagu pixkat gure etxean ere zer eginez, eta nik uste dut Gladys del Estalek ere horretan sakontza eskatuko lukela. Ziur eta hala segituko dugu oroimena ere gauza garrantzitsua delako, bide horretan eskuinaz aritu gara, tarte batez Sanferminak ez dira libratzen horretaz ere azenolako, ez dakit, apaldu egin den arren ziur baten bat berriz ere, etorreko dela atzera bueltan, Sanferminetako playlistari dagokionean. Donolare, kokapen bat egiteko, Asiron jauna berriz freskatu iguzu egunotako bizipenaren memoria mesedez. Noski, pentsatzen dut, Danero eta Alba Iruñeko Pepeko zinegotzik beste gusto batzuk izango dituztela, baina, haiek ere seguro nago beste toki batzuetan haien neurriko taldeak topatuko dituztela. Hori du Sanferminek hori dute, ez denentzako programazioa dagoela toki guztietan. Osea, ez baduzu hori gustoko, izango duzu gustoko adibidez, konpainia kalean egiten dena, edo foruen enparantzan egiten dela programa ezberdinak daude, toki ezberdinetan, eta jende ezberdinarentzat. Gauza da, akaso, Gaztelu plaza, simbologikoki, akaso, pixuzkoa delako, eta akaso hainbeste euskara gehiagitxo, iruditu zaiela. Edo nola ere, proposamen batekin atorkizu, Iruñe, aipatzen zituen Alba eta Adanero zinegotziak, irudikatzen ditugun playlist honetan Gaztelu plazan dantzan batekin ala bestearekin edo bakarka. Hasteko eta behin interesgarri iruditu zaigu Belen Aguileraren eskaintza, hau ere Asironen errua da. Nola ikusten duzu, Iruñe? Ikusten ditugu UPN-eko zinegotziak kontzertu honetan? Bai, ez. Nik uste dut gustatuta ere ez direla joango, ez da? Akaso? Bai, horretan arrazoi duzu, baina akaso nik ikusten ditut gehiago Belen Aguileraren beste abesti bat dantzatzen, kasuren batean izango zela La Tirita, eta Adaneroren kasuan akaso gehiago Kamaleona bestia. Tira, guztia ezin izan dugu ekarri, baina akaso hau errazago izango zaie? Hau, Iruñe, honekin ikusten dituzu? Akaso, Chill Mafia, txiste txar bat. Akaso, irudikatzen dituzu, zerbait entzungo zuten, ezta? Chill Mafiaren berririk ez izatea zaila da herri hontan. Nik uste dute provokazio lan horietan lortu dutela, mugak gainditzea, ziurrena. Bai, hori bai, eta egia da, akaso baliteke baten batek esango lukela amankomunean badutela zerbait, baina kasu honetan bi horiek ez direla ere lasaiak. Sei ezagun bertxotan, eta eldrogas aipatzen zuen Asironek berak, Nafarroarena betetzen dituzten artistak direla Gaztelu plazara datozelak, mesedez, eta favorez, esan nahi dut, aizue, ez dela diru publikoa bunker bat ere ikitzeko erabili udaletxeko bulego batean, aizue, mesedez. Eta degarre egin zeguna, Iruñe, hau ez genuen ezagutzen, foione hau ez genuen ezagutzen, hemen, irudikatzen dituzu? La joya que llevo no es alquilar, el carro sí pero, oye papá, podría comprarme todo el rentacar. Se nota mi acento que vengo del sur, llevo media vida tirado por el hood, aunque no haya medio sobra la actitud, la M en la frente parezco vuvú. Que no se te olvide,
Que no se te olvide, que no se te olvide que yo soy el jefe, no tú. Tira, egia esan da, playlist honi esker gu aberastu egin gara, musikalki, kulturalki, Nafarroa gehiago ezagutzen ari gara. Iruñe, zer duzu esateko? Irudikatzen ditugu hemen UPN-eko zinegotziak parrandan, San Ferminetan? Pixkat zalantza daukat, egia da ja Foionek eta horretikan las Ninjas del Corroren kontzertua ja 13an dela, orduan agian ja nekatua zaudenez eta esaten duzu, bueno, banoen eta pasatzen dira, ze gainera hor ondoan badute kasinoa eta kasino berria, hortikan bai ez direla aterako con el baile de la alpargata famatu horrekin, baina gira da hori goizean dela eta akaso hau ja berandu izango da horrendako. Eskatuko dugu lankidei, baditu hainbat Gorka Urbizu, Izaro, horiek aski ezagunak dira guazen, Las Niñas del Corro aipatu dituzun horiek, errealizazioko lagunek ekartzen diguten, eta zuekin ziur, bat baina gehiago ez dituela ezagutzen, beraz, zuekin Las Niñas del Corro. Voy con el guapo subido todos los días y con un guapo subido todos los días. En cuanto me lo pidas elegimos flores y cubertería. Y aunque yo no quería hijas, contigo compartiría las mías. Si me inflas a porros también tendrías ese six-pack, pero me flipa el chocolate y las patatas fritas. Iruñe, Las Niñas del Corro, hauek ere deskurritu ditugu, Asironen erruz, nola ikusten duzu hau? Nik ere esan beharra daukat, deskubrimendu hutsa izan dela, eta adibidez ere deskubrimendua izan da askorentzat, lehen aipatuzu Gorka Urbizu, baina Gorka Urbizurekin batera egongo dira melenas. Eta, bueno, gehien gustatzen zaidan kartelonetatik eta kaso aurreratuko naiz, da kilometro zeroko kartel bat dela esan dezakegu hein handi batean, ze hemen badut kartela begien aurrean, eta Izaro kenduta, Belen Aguilera kenduta, La Casa Azul kenduta, eta gero Foionet eta Las Niñas del Corro ez ditut kontrolatzen, baina esango nuke ez direla bertakoak. Baina, horiek kenduta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taldek Nafarrak dira. Eta are gehiago, ia gehienak Iruñerrikoak. Alaxe, alaxe Iruñe, eta gainera pekatu batekin, Melena saipatu duzu, horrekin esango dizugu gaur adio, eta gainera bideoklipa grabatzeko toki ezin hobea hautatu zuten, Donostiako Igeldo mendia tira beraz, honekin ere ziur sutan direla, mugaz gaindiko kontu hauek ez dituzte eta bat ere gogoko, Baskonian grabatutako bideoklip bat iruindar batzuren eskutik, tira, honekin gaurkoz nahikoa, baina segituko dugu, San Ferminen espiritu hau ureztatzen, elikatzen, motorrak berotzen, gogotxu, Hiriburuzarraren ospakizun handiena ere, badakizu eta hemen tarte zabalaren protagonista dela, Iruña Astitz, eta zu horren bidali berezi noski baiet. Eskerrik asko, beste behin ere. Zuei, eta gogoratu, ostegun honetan, ez baduzue aukerarik izan, lasai, San Ferminetan, uztailaren 8 aukera izango duzue, zetak ikusteko. Eta honekin bai. Aio! Aio, aio!
Eta gaur gaueko gaiztakeriarekin gatozkizuen noski baietz, izugarrizko zorroa, zakua bildu baitute, ETB bat Euskal Irrati Telebistakateko lehenengoan irabazle atera direnak, 110.000 euro eta piku horiek zorionak hemendik ere noski baietz, baina geure gaiztakeria honetara dator. Euskal Irrati Telebistakateko bigarren katean ere alako zakuak dira, ala ezakit, finantzak eta aldetik gehiago, edo nola dijoa kontua mesedez? Un bote extraordinario en juego. Eta zerbait gehiago mesedez? Vamos por un bote de... Zein da zakua, jakin egin nahi dugula. 243.500 euros. Nola, barkatu, guazen kontaketa hori egitera? Esto sí que no es normal. Nola? 243, 515. Tranquilidad. Gaizkia. Antzinakoa eta boteretsua. Itzuli eginda. Prestatu denok. Eta aurreratu dizuegu atarikoan, plato honetan bertan, pantailak euskarazeko Alex Aginagaldedo Harlock kapitainak iragarri zigun. Streaming plataformekin berriketan badabiltza eta hementxe duzue lehen emaitzetako bat. Abuztuaren 29 duzue Eraztunen Jaunaren telesailaren estreinua, entzun duzue, euskaraz, bikoitzita ez galdu, badakizu alakoetan zerbait lortu ezkero, ikusi egin behar dela, audientzia datuak beharrezkoak direla. Zuloa egiten du buruan xomorroek bezala. Eta handik irristatzen da barrura. Uste dut hemen egon dela. Uste dut gure artean egon dela lehenengotatik. Erdialdeko lurraldeko guztiak daude arriskuan. Sauron da. Cada día que me enamoro. Me enamora. De la vecina del cuarto, de la panadera, de la que vende los billetes en el metro, de la barrendera. Cada día que me enamoro. Tú la vecina del patio, yo nunca te dejaría. Tú mi vecina de arriba, por ti yo me decamisaría. Viva tú, viva tú, viva tú la Marelú, viva tú. Viva tú, viva tú, viva tú la Marelú, viva tú. Tú mi vecina en lo alto. Manu Txaok 17 urte daramatza disko berririk atera gabe eta ikusten duzuen atera dela bere ohiko erritmo eta kolore peloriekin uda garaia altzen ari denaren seinale eta izue doinu atxegin eta goxo hauekin bagoaz gaurkoz, baina badakizue bihar hemen izango gaituzuela eta zuek ere hor bestaldean nahi zeituztegula, geuk ere geure audientzia datuak beharrezko ditugulako. Gabon pasa, mila esker. Tú la del séptimo cielo, tú mi vecina en la esquina, me alegro cuando te veo.
viva tú, viva tú, viva tú la Marelu, viva tú. Viva tú, viva tú, viva tú la Marelu, viva tú. Y tú, viva tú. Tú mi vecina en lo alto, tú la del séptimo cielo, tú mi vecina de arriba, me alegro cuando te veo. Cada día que me enamoro. Esto me representa. ¿Es así? Pásame el guap que me hago el vinilo. Esto me representa. Cada día que me enamoro. Viva tú, viva tú, viva tú, viva tú la Marelu, viva tú.